Bueno, hemen gea zuzenekoan, jo, eta berriz gizkidoa. Ez dakit zer hartatzen nahi zeion gaur interneti, ez dakit nerea da, no Twitchen arazoa da, no? Ez dakit. Mm. Irekiko nere streaminga, ikusteko, hor nola dijoan, zeurazki moztuta dijoa. A ber... Epa, nire kanalera... Bueno, jarrikoet jolaseko irudia. Eta nire kamera ez dakiz zeidan gertatzen gaur, internetakin. Atzo zuzeneko guztia perfecto juntzan, baina gaur ez dakit. Berrabiarazi dut routerra, baino geizki jarraitzeu. Bueno, hasieran ondo hasi da hirugarrengoan, baino eta berriz ondo itzuli da. Baina ez da bila ondo. Bueno, zehatuko nahi zola iten zuzeneko apena bada. Ba ondo zutea, baino ez dakiz zein ja. Ez dakiz zein. Ba, bueno, nahi zuzeneko abintzat ikusten nahi ez da mosten. Ba, bueno, ez dakit zeidan gertatzen, baina, bueno. Eta, ba, bueno, titulotik ikusiko zuten bezala, Flight Simulatorren jungo geha gaur ikustea Bilbo, Gaztelugatxe, Zumaiko Flixa eta Andorra. Ze aktualizazio berri bat sartu dute, Iberiar penintzula dala, horrek hartzen ditu Portugal, Espainia, Gibraltar, Andorra eta Euskal Herria. Eta bueno, Euskal Herrian sartu dituzten aktualizatuta, bueno, mapa guztia mejoratu dute, baina, bueno, Euskal Herrian kasuan Bilbo sartu dute iria fotogrametriakin, gero Gaztelugatxe eta Zumaiko Flixa ere bai, eta ero Andorra Labeiare fotogrametriakin sartute, beraz hoik ikusten nahiko nituzke. Eta, bueno, beste gauza berezitasun bat egongo da, gero ontsa erakutziko izu da dena. Bera ikusten gauza pila bat dauda interes puntua. Hor da, zen goguna da, Bilbotik aterako gea, Bilbo iria ikusiko dugu, gero Gaztelugatxera jongo gea, gero Flixa Zumaikora, eta ero azkenik ba, bueno, Donostin aterrizatuko dugu. Abiatuko gea Bilbon, amen. Aviazio generaleko avian, aerruzakin ez geha jongo noski. Aircraft Selection, jongo gea propellerrakin. Udetan aterrizatu aldena interesgarra izalaizke. Harta Gaztelugatxen udetan aterrizatu gaitezke. Eta Flixean bai. Bai, hause hartuko dugu. Pintura bagarra dago. Hemen Suiza erkentzen dut. Bask jarriko dut. Zeatik ekintzen eguraldia euria. Eguraldi hona daula uste dut. Ba, bueno, mango jo. A ber, streaminga eskiz di joan. Eta... Ea ba, nola geratu dan Bilbo. Eta... nola geratu dan... Gaztelugatxe eta Flixa. Bilbo pixkat ikusi nun trailerrean. Gaztelugatxe ere bai. Flixa ez dut ikusi oraindik inun. Beraz... Eta, bueno, niretzat lehenengo aldia da,
Niretzat lehenengo aldia da ibiliko naizena. Bueno, ibiliko naizena aktualizaziotik. Ze bestela Euskal Herrian ibilitan nago. Vale, kargatzen nahi da. Bale, ba, ikuste zute, berritasuna hau da. Nik eskuira behitzen bat, eskuira behitzen du, ezkerrera behitzen bat, ezkerrera. Eta, ba, hola xe. A ber, postura normal jarri berdet, egongo naizena. Hortxe, zentratzeko. Bale, hortaz, hauken dut haukat. Hori nundik gote da. Hau izan lizke? Bai. Vale, perfecto. Pitota naiz. Bateria pizten. Vale. Ba, bueno, hegazkina. Hau da. Mira, norbait dago. Paplu izenekoa. Zenbakiakin baldin badago esan nuke Xboxen da bilela hori. Eta Bilbono jendea hor, bueno, Bilbon. Horre jendea dago, tipo hau helikopteroan dabil. Vale, gazkina pizten nahi da, demora bat hartatzen du. Bikonak piztu, eta navigazio argia piztu. Listo. Vale, ba... hasiko gara motora pizten. TOS system test, okay. Vale. Pitota ez daukagu piztu herrik ze eguraldi hona egiten duta. Eta... behiratuko dut nora despiatu berdetan. About airport information kilo 14000 Zulu. Wind 130 at 22. Visibility 6. Sky condition. Eta marramabi. Temperature 23. Dew point 10. Altimeter tree 0.12. ILS Yankee runway 12 in use. Landing and departing runway 12. DSR aircraft say direction of flight. All aircraft read back hold short instructions. Advise controller on initial contact you have kilo. Vale, amabi norabidean atera bergea. Amabi norabidea... Iurreta aldera da. Hau da, hemen bera. Vale, hemendik aterako dira eta Bilbo hau ingo dut buelta hau ikusteko. Vale, hortaz. Bilbao ground Basque Tree 11 with Kilo request taxi to the active departing straight out. Basque Tree 11 taxi 2 and hold short of runway 12 via taxiway Delta cross runway 28 Charlie. Contact tower on 118.5 when ready. Taxiing hold short runway 12 via taxiway Delta cross runway 28 Charlie Basque Tree 11. Vale, ba, guaz pixenera. Tipo hau zeba errapatuko. Ez da zer gertatzen baina. Zema kostatzen zaion giratzen udetako ahi. Mira, helikoptero hor dago.
Youthful Coast izenekoa. Bueno, hola jarriko ez, altu ere, pixat altuagotik ikusten da. Eta bueno, hori, lehenengo Euskal Herria ikusiko dugu, eta ero Andorrara jongo gea, ikustean eta. Eta bueno, hor ikuste dituzuten etiketa guztia dira jendea da, online dabilena. Era hor, Airbus bat dator, bueno, geldiri dago. Despegatzera etorri joan berko litzake, eta hon bezala posizioan. Nola esan dit? Hemendik. Ezerrez. Hala. Tipo hori. Pilatus PC6-akin. Txorak erita. Eta helikoptero hor frentean. Hori moz bat da, eta moz hori ez baukazu ikustezu hegazkin bat. Geldirik egan. Baina, bueno, nik badaukadan ez mod hori, bueno, ondo ikusten dugu. About Tower Basque 311 at runway 12 ready for departure, straight out departure. Basque 311 altimeter 30.12 wind 130 at 22. Straight out departure approved. Cleared for takeoff runway 12. Cleared for takeoff runway 12 Basque 311.
Bale, eskerrik asko estaino. Ze justu atxiziteko, moztu dut. Ahotza, eta, bueno. Txatak entzen dut. Amen, jolasean ez den nahi. Hori, izaten nahi nintzena. Lehen gauza, eskerrik asko estaino abisuatzeatik. Nire jokoak inflipatu iten, beira. Amen, hau da lezama. Aletikek entrenatzen duna. Eta, bueno, Bilbora goaz, Galdakao aldea despegatu dugu. Eta Bilbora, Bilbo fotogrametriaz dago inda. Hau da, eraikinak ikusiko ditugu dian bezala. Iberdrola adibidez zengo da imaginatzen dagoen bezala. Guggenheim ikusiko dugu, Guggenheim alboko zubila. Gehiago ze, Euskalduna eta imaginatzen goiela, San Mamés. Baina, bueno, Bilboz aparte ere, Puente Kolganteara ikusiko dugu. Eta, bueno, gero Bilbo ondo ikusten deunean, jungo gea Gaztelugatxera jungo gea, urare egin da daolako. Piskatura ikusiko dugu, pentsatzet urdetan aterrizatuko deula, ze hegazkina ikusten zuten bezala amfibioa da, eta hortaz aterrizatu ezakegu uretan. Hortaz Gaztelugatxe inguruan aterrizatuko dugu uretan. Eta ero handik despegatu eta Zumaiko flixa ikustera jongo gea. Eta hor egin ostean, denbora segun nola gabiltzan, agian Donostian aterrizatzen dugu, Zumaitik, edo zuzenean Andorrara juten geha, ze Andorrare zain dute, berritu dute, eta ikustean eta Andorra la behia eta la Seu d'Urgell aeroportua. Bale, Galdakaoko ospitale hemen inguruan egon berdu, hemen aurrean. Imaginatzet hori fotogrametriak ez dela egongo, zeia Bilbotik kanpo aldeak diata. Baina, bueno. Nabaritzen detena da, orografia mejoratu dala. Zeleno ez dakitze orografiaren presizioa zenbatekoa zen, baina orain 2 metrokoa sartu dute. Hori pasada bat da. Nik inoiz ez dut ikusi simulatzaile batean 2 metroko 2 metroko presizioa izatea. Pasada bat da, eta bera, Iberdrola ikusten eta mendian. Xaua da ontokian. Eta, bueno, ikusiko dugu. Eta, bueno, ikusiko dugu ez, nabaritzen da ja orografia asko sobeto da, hola. Ondo da. Bueno, hemen tipoa pasatzen. Bale, hau basauri da. Ez dakit egongoan fotogrametriakin egin da. Fotogrametria ez dakizuen nontzat da eraikinei argazkiak ateratze zaizkie eta horrekin modelu bat egiten da, 3 dimentsiotakoa. Eta, bai, egin da ze hau Firestonen o Gurpilen zea da, kartzela hemen egon berdu. Hau izalezke kartzela zeurezki bai, hau Merka Bilbao. Bai, basauri egin da, fotogrametriari. Bera tipo bat hor, zura FFL hori, hegazkinak indabeta ere, San Mamés ikusten da, fondoan. Bera hemen frontoiak, nola izena du frontoiak, Bilbokoak. Izena ahaztu zait. Bilboko frontoian izena nola da? Bueno, frontoi moderno hori. Oien izenako gora gartzen izena. Vale.
oso azkar gatoz, flapak eman hori dut. Polikago, igual helikoptero hartuan uno beto izango zen. Era Guggenheim eta zubia. Iberdrola dorreara ikusten aizeate. Bilbo approach Shamrock 748 is at 7,300 Tipo hori. Hegazkinak zubia azpietatik bazatzen. Shamrock 748 Bilbo approach altimeter 30.12 continue to airspace as planned. Iberdrola dorrea. Zubia, hau, Deustoko zubia. Hau Euskalduna jauregia. Samamez. Ostia, hemen. Bale, bai. Zia da. Zuetz pila alde. Ingenieritza eskola, nik ikasi nuena. Hemen ITB. Hemen lau torre horiek, etxe bizitzak. Kanpotik jarretoet. Samamez, ingenieritza eskola hemen. Hau da bat, eraikin bat, ingenieritza eskola beste hori. Hau, zea. Eraikin berdina Termibus gainekoa. Hau ospitalea, Basurtoko ospitalea. Hemen enekin futbol zelaia zegoela. Pasatuko gara berriz, oin. Jode, la hostia dagoen da, Karola eta guzti. Karola zer da? Grua. Ez? Bai, grua dago, zea. Hemen behira. Jo, baina ezke... Bai, grua horria oso mitikoa da hori. Ez dao perfektu egin da, pixatik pizteiak gauza arraro dauzkara. Hau deusto da. Bueno, gabiltzan alto erakin da, bizia realean ilegala izago litzake hola hain pedetik ibiltzea gazkina. Beira, hau Deustoko zubia aurre zentro komertziala. Hau Paraninfoa eta Deustoko eraikinak. Guggenheim. Jode, zubia hau dela hostia egin dute, Izozaki dorreak izango ja bi hauek, imaginatzet. Ui, gora. Hau BBV, ez BBVA nasa? Beira. Arenala. Eta Bilboko zea. Zokia, alde zaharra hau, Bilbokoa. Shamrock 748, you are 16 miles northwest of Bilbao. Contact Bilbao Tower on 118.5 when inbound. Joa, oso ondo da hori da, Eta hori, 1080an gabiltzala, 1080pean. Grafikoa mejoratuko anituzke laukan ibiliko izango anitzake, hobeto ikusiko litzake. Abandoko estazioa. Korte inglesa mendik izan behar du, Hau uste BBVan eraikina dala. Hemen korte ingles, bea. Moyua plaza, izango dago, imaginatzen. Ostia. Oso ondo dago, Hor plaza Torosa. Bilbokoan naiz gogoratzen izena nola du. Ez ezen plazak. Baina, bueno, hau autonomia kalea. Hau ikusten dana. Hau San Francisco barrioa. Katedrala da horra, ez nekien. Hau eskolan bat izango da. Hori zia da eta. Patioa. Hau bi izozaki dorreak esan duguna.
Guggenheim ingura oso ondo dago, Zubia bat, eta, bueno, Guggenheim berare bai, baina zubian eraikin hauta, arma badago, eta pupi, pupi ez dut. Kontuz, deuston, ez nahiz ostiatu horrean. Bai, behira, pupi dago. Por zero, palmera jarri dituzte? Bilbon? What the fuck? Urrengo batean etorriko gara Bilbora hoeto, eta etorriko naiz drone moduko batekin. Oso poliki bil zaitezkena, idean geratu zaitezke, eta orduan ondo ikusiko dut guztia. Iberdrola dorrea. Hau, Doña Casilda garka izera izia? Doña Casilda du izena? Parkea. Doña Casilda da hau. Beti izate du da hau. Abisua saltatzen du. Bale, hemen ingenieritza eskola. Ingenieritza eskola da, eraikin hau, eta eraikin hau. Kontuz, eta beren eraikin hor behan. San Mamés pixka pufoa egin dute, Boroia egin dute barrutik. Eta ez da horrela. Deustoko zubia, estaino zubik esan dezuna, grua. Euskalduna pixkat indebe. Hale ba, potentzia emango jot. Barro sartuko naiz. Eta Gaztelua txera jongo da. Bilbo oso ondo da. Urrun baten etorriko geha. Droiakin. Eta hartara oso poliki biltzaitezke. Eta geldirik egon airean, geldik. Hartara lasai ikusteko, ez? Ikusi, gaurko zuzenekoan denbora baldin badukagu, egingo dugu baita. Ze pixka, pixkat ez, bastantez behan duagazi geha. Konexioak izkizi jolako. Zute hori egazkin hau da. FM-8, egazkin militarra. Alare soinuaren barrera azpitik dijoa. Soinuaren barrera, soinuaren abiaura azpitik dijoa, ze bestela pum, txoke sonikoa entzungo denu. Bale, bain. Gaztelua txerera. Eta han, uretan aterrizatuko dugu. Lehenengo inguruan pixa bueltak abiliko geha, noski. Eta gero zengo dugu. Aterrizatuko dugu. Mira, hor dago Loiuko aeroportua. Egazkin bat da aterrizatzen, baina hori generikoa da, hau da, bizitza realeko egazkina da. Iak manejatuta. Bale. Ze alturatan gaude, 1300. Eta mozteunean jarko beha. Bale, horrela xe. Autopilotoa jar konektatuet.
Vale, momentu zorrela jongo da. Relatiboan jarri, eta... Vale, igoen behar dugu altuera. Bosteunen jarriko dugu gotzen. Eta bitartez mapa jarrikoet. Gaztelu gatxe hemen dago, hortaz. Jarri berdea, zaunuke heading 10 gradu ingurua. Bai, hortxe izan ez dira. Bimilan gaude. 2000 mantenduko gea eta mendi honen pixat ezkerretik sartuko gea. Zer bestela mendia gainetik pasatzen bat segituan pila bat jetxe horko dugu. Gaztelu gatxera esteko eta ez denei. Bilbo atzean utzita bagoaz, Gaztelu gatxera. Hau ere oso ondo dago egin da, ze trailerrean ikusi nuen. Eta trailerrean bueno, ez detena trailerrean ikusi. Ai! Bilbo nahaztu zaigu Santurtzia aldera jutea. Puente kolgantea ikusteko. Ni behi bat zerbait falta zitzaela. Gero etorreko da. Zumaiko flixare ez dut ikusi. Inun. Guggenheim ingurua adibidez, edo zea, Puente kolgantea trailerrean agertzen zian, aktualizazio honen trailerrean, baina Zumaiko flixa ez. Beraz, aberrondo dago nahi da. Bai, gar daukat jarrita. Eta nik eskubira behiratzen detenean, eskubira juten da kamera, eskerrea behitzetenean eskerrea, gora, eta bera. Limitazioakin, fallo batzuk egite ditu, eskubira behitzenean atzera juten dela, gehiagi, baina bueno. Pixka-pixkat, gradu batzu behintzat ondo egite ditu. Por cierto, hau piztuta eman berko nuke, eta estroboskopikoa bai. Guztiz ilegal gabiltz, argi egin da, baina bueno. Ez da, ez zea da. Mugikorrerako aplikazioa ezkargatu, eta bere ordenagailuan beste bat, eta linkatzea dituzu eta simulatzea detektatzea dizu buruaren mugimendua. Mugikorrerako aplikazioa ordainpekoa da, baina bueno, webcam bat baldin maukazu ordenagailuan, aplikazio berakin, beste aplikazio batekin egin dezakezu, guztiz de balde. Era efektu hausetan, Bale, autopilotoak kentzen dut. Oinez galdetu zer irian, ze Bizkaiko kostako hauek kostatzen zaizki bastante asmatzen. Hau bakio horrelako bat izan bizke. Ez bat asmatzen, bermeo hauetako babalema, akatuko nahu zitalek baina bueno. Baina altuera galtzen komerria pixka. Eta Gaztelu gatxo orain
kostara ateratzen genean, eskuita onberko nuke, ura da? Bai, behira, non da? Adiós. Hemen ze koño gertatzen da. Atzeko isla. Zuhaitzak airean daude. Hor bugen bat kolatu zaie. Ba, ez. Buba daukate bai, altuan zeiten. Bueno, gaztelu gatxe ez. Flapak bat emango jaen. Easy 1877, you were 15 miles northwest of Melbourne. Contact Melbourne Tower on 118.5 when inbound. Gaztelu gatxe. Kanpotik. Tower on 118.5, easy 1877. 500. Oso ondo hain da, Hala, aterako ditugu gurpilak, ez dira atera behar gurpilak. En verdad nada abiadura jetxe. Biratu ingo dugu. Gaztelu batxe aldera etorrizatzeko. Bueno, aterrizatu ez, amerizatu. Itxaso hona da, hola, Mateo. Uarte, hau buba da de cojones. Vale. Hala, itxaina. Nire kamara kentzen dez, ondo batean. Eta horrela xa. Argazki aterata. Eta oinengo etena da. Hau jarri, eta goazen gaztelu atxe ikustera kamera, droi kamerak. Aber, bertatik nola dago nahin da. Bueno, bentsat euraldi mundiala egin digu. Hau egiteko. Soka ez dago, kanpaia jotzeko dara. Ba, oso ondo dago, Bromak abarte. Nola... Ezken ez gogoratzen nola itezan desbinkulatzea... Aitxain, zehundu bat.
Vale, Xbox komando hartu, ze horrekin kamera hau errezago kontrolatzen dut. Vale, orain bai. Webkama konektatzen dut. Oso ondo dago Elisa, bromak aparte. Barrutik ez derrez, baina. Uran erretenak eta tubuak ondo indituzte. Gurutzeak. Ikurrin ba falta da, baina bueno. Bueno, ez dakit ikurrin jaten da, baina. Eta eskaerak. Jo, oso txuloa, Hemen... Hamaztekit, parkina dan, o parkina gorago dagoen? Gero, hemendik aurrera ja ez da zeitan, Antzematenan nun hasi da modelua, San Juan Gaztelu batxena, beira, hemen garbi dago. Mosketa bezala dago, hortik arutzain dutela. Suposatzen da karretera hemendik jola, baina bueno, ez dago karreteraik. Eta eskaerak. Bertan nengoan hitzak ezala, ez? Ezkarrera. Eskubira. Bueno, esan dutena, ahaztu hau honetaz. Hori existituko ez balitzak bezala. Hori bugen bada. Eta... Bueno, gora. Baina goian oso ondo dago, Elisa. Eta marrazkiak eta nahi diote, ez dakitena marrazkiak izango dituen bizitza realean. Baina detaile hauek postean forma, tuboak, maitxoak eta gurutzeak. Hau ez dakize izan daiteken. Izar hau, hemen eskaeratxoak eta oso zondo hau. Eta hau bidriera hauta. Kanpaiare bai, ondo induta. Aizu, pentsatu behar dezu. Eguraldi ez aparte beste guztiak. Lurrekoa itxasontzi bada. Zein, hau! Bai. Jode, bai. Orain bai, bauka. Eguraldi ez aparte beste guztiak oso ondo. Eguraldi txarra dago? Ni azpeitin leheno bazkaltzeakoan atenen ezenan, egual diren ona zeo mentzatamen. Bertanengo bainatek bezala. Orantxe ez, Bai, eguraldiakin jolasak buga dauzka, eta idia konpontzen, baino ez. Gertatzen dena da, jendea ida eskatzen, egazkina galdu zaitela pentsatzen nu. Jendea ida eskatzen, eguraldiaren apia, irekitzeko hirugarren enpresetara, ez? Eta oso ez dago oso entzungai hortan. Ez du nahi irekitzea. Ze nire ustez baki eta segituan eguraldian sistema hobeagoa tengo diotela. Ze momentuzko ez da bat ere ona. Hori horrela. Ba bueno, despiatuko deu, egazkina giratzea nahi bau. Ralentizazioa. Giratu, uarte puta honen aurkazten nahi jotzea eta.
goazen. Oh. Airera. Flapap objektibo. Bai, mina egiten du bai, irla horrek. Oso arraro egiten zait, ze zona hau aktualizatute eta derrepente irla hori horrela lagatzea. Zezanet, behaiek behiratuko zuten zona hau publikatu aurretik, eta joder, izela hori albo-alboan da. Hortaz, ez dakit, arraro da inundik. Vale, abiadura hartu behar dugu. Eta ben, Zumaiko flixa ikustea jongo gea. Bilbao approach Basque Tree 11 is type Bosta Census bia, Kitehawk 12 miles northeast of Bilbao 200 feet. Zazpietako bukatu behar dugu, streamina, beraz, demora paukago. Basque Tree 11 Bilbao approach. Squawk 7114. Squawk 7114, Basque Tree 11. Basque Tree 11 radar contact 12 miles northeast of Bilbao 400 feet. Altimeter tree 0.14. Roger, Basque Tree 11. Vale, Zumaiko flixa ongoa. Bueno, ongoa ez dago. Ea ba... Kokatu behar dugu, hau Donosti da, hau Orio, Getaia eta Zumaiamen. Vale, Febri hau pasa behar dugu. Honaino etorri behar dugu. Vale, ba, norabide hontantxe, altuera, hola xeutziko, bueno, jetxingo dugu. Horrela Piskat hartanik zein ez eskuak endu itzan. Kamara ez behar. Hor barruan gaizki. Zertik doan milara? Ez da egizatik zijoan 1000 eta piko altura, no? Jarri dut eta 600 geratzeko. Ai, pasatu egun hau. Hor Gernikangoa zeu Urdaibairen irteera dela irutzen zait. Hau, fixa faltzua. Vale. Egin betena da, instalatuta daukatu haindik. Ez, izateutan jarroi.
Eta hontan... Desinstalatu egin nuen, Ahí bala, hostia. Musika pixka jartzeko, za. Nahi desinstalatu egin dut, bale, ba. Spotify-tik jarratu bat. Inicio. Vamos a dejarlo. Bueno, está jugando. Ah, coño, lista hon badaukat, hauetako zertako hain nahi. Gradu pixa egon dut, epa, horrez, hortxe, zamaira jutela. Ba, bueno, Flight Simulator. Urrungan, enberdet, baita ere, egaldi bat ekarri, Airbusakin. Berrikuntza asko daude berriak, zuei iragusteko, adibidez, navigazio vertikala, hau ez dakiz, no? Bueno, navigazio vertikala eta bestean beste, eta bueno, egingo dugu galdiren bat, egazkin horrekin. Eta ez detena zen, martxoak 30ean uste dala egazkin berri bat aterakoa Flight Simulatorerako, konkorra izango da. Eta hori 30ean ez dute egingo, baina aurrerago egingo dute galdia berriz, konkorrak egiten zuna, ez? Edo Paris, New York, edo Londres, Washington, horrelako zerbait, Atlantikoa pasatzea. Leno 7-4 egin genuen, 6 ordu terdi izan zian egaldia. Konkorrarekin 3 ordu pasatxo dia, 3 ordu inguru. Beraz, motxagoa izango litzake, eta espektakularragoa, ez? 65.000 on inguruan ongo inateke. Hori zenbat izango dira ba. 22 kilometro inguruko altueran. Gutxiago, 21 kilometroko inguru altueran. Eta Mach 2an ongo inake, hau da, soinuaren abiauran bikoitzan. Eta bueno, ez dakit, espektakularra, ez? Konkorra nahiko hegazkin mitikoa da, eta epoka markatu zuen. Zoritxarrez itxi, kendu behar izan zuten, ze kontaminatzen zuena eta erraigaia gastatzen zuenak ez zuen rentable egiten, eta baita ere nik uste erretiroan afektatu zula Parisko konkorraren istripuak.
ze hor, barkoa da. Bai. Eta, bueno, ba, ala maitu zen. Estatu Batuetako enpresa bat ari da egiten horrelako hegazkin bat, supersonikoa. Ez dakiten ze urtetan aterako den. Gaur irakurri dut Txinak 2035 aurreratu dula prebizioa. Hegazkina, ez daki pasajeroan azan o militarra, baina, bueno, hipersonikoa izateko. Hipersonikoa da, ja match. Bost, ezango nuke, bostetik gora dala. Soinoren abiora baina bost aldiz azkarrago dijuna. Eta, bueno, eta gaina txinatarren hegazkin horrek ibiliko omen du motor bat pieza birakaririk gabe. Motorrak, hegazkinen guztiak, birakadabilen pieza bat izango dute. Txinatarren motorra egezetz izan dute. Motor magneto-hidrodinamikoan, efektu magneto-hidrodinamikoan oinarritzen den motora dela. Oso teknologia zea da, berria edo. Baina, bueno, ikusi beharko da. Istripo hegazkinak kentzea horretu zuen bakarrik, baina kentzeko zuen, ja. Ezki esate zuten, hainbeste kontsumitzen zuen erregaiak gehi, hainbeste kuntsatzen zuen, rentablea ez zala para nada. Beste izango gara bat Zumaian, Vale, flixa antzematen da nun da hon. Zer mapan derrepente hola partxe bat bezala. Ez da berria, baina magneto-hidrodinamikoa erabiltzen da bat, erabiltzen da edo uretan bai, ze uretan ioiak aurkitzea erresa da, baina airean ez da hain erreza. Eta, bueno, momentuz teknologia atomen da txinatarrak daudena. Hori aldetzen unik, La Caza del Octubre Rojo pelikulan agertzen bai da. A ber, nola esan nuke, fizikoki efektua edo ezaguna da, baino, karo, gauza da efektua ezaguna izatea, eta, bai, airean, hegazkinai jarko jote. Beste gauza da, hegazkin bat inbar dezula. Eta nahiko propulsio eman behar dula hegazkin bat. Ez soilik egan eitea baizik, gaina hipersoniko izaten nahi dute. Igual Mach 7an ibiltzea. Bueno, flixa guain pixkazea ikusten da, baina gertuatzen geanean hobeto ikusiko da. Alare pixkat flight simulator gabe dauzka, ez? Zona bat egiten dutenean ondo oso kantosoa da inguruarekiko. Ingurua ez da baina ondo inda eta derrepente Tokioa dago kristonzeakin, detaileakin. Baina, bueno, ezken mundu guztia detaile honekin bat ezin da egin, bi egingo alitzake ez dago aman semerik ordenaioa hori modituko lukenik. Baina, bueno, nahiko ondo dago, leheno hain ondo ez zegoen egin da. Zona hauek. Leheno ez zegoen inola zehain ondo egin da. Por zerto, hau imaginatzet izango dela itzurungo ondartza. Abandona kanpotik ikusiko dugu. Fast 311 contact. San Sebastian approach on 119er, decimal 8 flight. Bai, itzurungo ondartza hemen. Eta flizen. Vale, baina aterrizatuko dugu ondartzara jungo beha. San Sebastian approach, Basque Tree, 11300 feet.
Basque Tree 11 San Sebastian, approach altimeter tree 0.16, continue as planned. Basque Tree 11, contact Madrid Center on 118.275. Good day. 118.275, Basque Tree 11. Madrid Center, Basque Tree, 11300 feet. Basque Tree 11 Madrid, center altimeter tree 0.15, continue as planned. Vale, hemen izatuta. Gertuatu ala, detaila nola di joan mejoratzen. Hori bideoekotan zea da, tipikoa izaten da, gerturatu ala detaileak gehitzea. Ze bestela urrutitik detaile guztiak kargatu hor bagu, kriston karga da, zehantzen, ordena joantzat. Ostia, oso ondo dago gerturatutakoan. Zonauta, oso ondo ikusten da. Pena hemen ez dutela egin, zea. Eraikuntza, Zumaiako ondartzan dagoen. Gears up for water landing. Jakin nahiko nuke. Nola biratzen da, urdetan, azkenean. Lehen gotena da motorra itzali eta kanpora joango gara. Bueno, hau itzurungo ondartza da, ez dago oso ondo egin da. Zer diago, Jendean, igual udaran pasatuko zen da jendean toaiak izan daizke. Baina, bueno, hemen intzurunen egon bazeate, hemen halako pareta bat bezala dago, eginda. Zumaiaz dago fotogrametrean. Baina bestela oso txukun dago, Oso txukun ez, oso ondo dago egin da. Frisa beira, vertikalki izeak. Hauek azken finean dira sedimentuan kapak, horizontalean egoten dianak, baina plaka tektonikoak txokatzen dutenean, altxatu iten dira. Eta hauek vertikalki agertzen dira. Hemen arkaitzak. Hona ere argazkia aterako jot. Hori zote da. Eta hori tipikoa da, Zumaian egon bazeate. Emetena da, etiketak kendu. Datan zon, ez trafiken. Listo. Pena hauek hain ondo ez diala geratu, pixa tekstura faiatzen dutela. Ze behira hauek oso ondo daude, baina hauek... Baina, bueno, ingotena da nire kamera kendu. Eta argazkia... Listo. Vale, itzultzen naiz. Eta... denbora daukagunez.
Bueno, hengo deu, hemen amaituko deu. Bueno, amaitu zuzenekoa ez, Baizik eta Euskal Herria, jungo gea gero oin Andorrara, eta Andorratik, Andorrakoa egiten badeu, gero itzuliko gea ikustea hau, Portugalete eta ingurua nola dagoen, eta Bizkaia zudia, Puente Colgante. La Seu d'Urgell aurkitu bertet, Blagnac ez, behira hemen. Ze argazki aukeratuko dugu? Argazkia, egazki. Bera hau da, honekin jutea nahiko nuke zehara Bilbora, oso lentoa da. Bitartez zeurazki helikoptero hartuko dut. Pintura guapoa. Hauxe. Ambulantziarena. Espero gura aldi hona otea Andorran. Ez dakitena. Ze Pirineoa dia, eta Pirineoa neguan desde la atera eta gura aldi hona jarriko dugu, ikusteko Andorra la Bella. Joa, gustatu zaite, bai, gazteluatxe oso ondo doin da, eta Flixare bai. Oso ondo doin da. Oin helikopteroan jongo da, honek baimenduko eguna da, idean geldik egotea, edo... baitara aterrizatzea Andorran. Aurkitzen badu zelain bateo, aterrizatu alko beha. Andorran uste? Flight Simulatorreko... Bai, eguraldia teorian bizitza realekoak. Bueno, zuk aukeratu zakezu. Edo zeune dezun eguraldi bat jartzea, edo bizitza realeko eguraldiakin bat datorrena. Eta... zesan behar nuen? Lehenengo zuzenekoetakoen una Flight Simulatorren, ustet izan zala Andorran egaldi bat. Hori izango zen, orain dela... 2 urteko udan izan daiteke. Ze abuztuak 18 aten ustet elurra. Estreinatu zala ustet, Flight Simulator. Niretzat opari bat izan zen. Ze 17 ditut urteak, eta niretzat oparia izan zen. Bueno, la Seu d'Urgell da hau da. Elurrekin, mira hor adibidez ez. Vale, barrura sartuko gea. Vale, a ver. Ez naizela ebili demora pila bada. Automatikoki piztea emango dut. Piztua hilabia bakarrik. Musika altu egiz dago, ez daino? Ala bali ma jetxiko eta.
uste prest dagoela, prest gaudela ireratzeko. Berez kolektorea euki beharko nuke nonbaitea ardatzen batera zein da, baina ez daukat. Vale, ba, hortik Katalunia aldera joten zea. Bueno, teorian Katalunian gaude oraindik. Zela zeu... Vale, eskerrik asko musika ondo dauzatetik. La Seu d'Urgell aeroportua Katalunian dago, baino Andorraren zateindako aeroportua. Eta Andorra juteko inberdeu aurrera joan, bueno, kapitalera bintzet eta ezkerrera hartu. Roger back 311. Eta hau hartu banun hegazkin hause, etzan txarra izango. Ba, uretan ezingo genula aterrizatu eta amerizatu eta argazki politak ateretutenak atera. Baina, bueno, bestela, hartu duen lehenoko hegazkina baino azkarragoa da, juten, eta gainera gelditu indaiteke egitea. Ba, bueno, Andorra la Bellara amendik juten zean. Teorian hor behan errepidea hon behar du. Lurrez dago, baina bueno. Elurrarena hori bai pintzakin hartu, eguraldia erreala da, baina du daitet hainbeste elurren goanik Andorra. Hori, karo, eske hori izdakit simulatzea nola ingo luken elurra non dagon bai eta non ez, eta zenbat dagon simulatzea. Hori ustez neguan, bueno, urteko estazioaren arabera eta altueraren arabera automatikoki jartzen dula elurra bai edo ez, eta listo. Bueno, Andorrak esan daiteke bi sarrera dauzkala. Bada Katalunia aldetik datorrena, hau. Bestea Pas de la Casa, Frantziatik. Eta, bueno, egingo deuna da amendik sartuko gea. Eta... Bastak igual la Cerdaña juten da, aeroportura. Gana aterrazatzen da. Baina lehenko ikusi berdeu Andorra la Bella, bera, kapitala. Errepide guztiz zuri. Igual ez dute guralde honekin ez da ona izango kapitala, ze herriko kaleak igual zuri daude. Haupa, Ander, tamendi... Ja, non dago arte. Berak idatu berko intuzke. Bueno, Ander, ontsa sartua zea, Andorra guaz, La Seu d'Urgell aeroportutik atera gea, Katalunian dagona. Eta Katalunia aldetik Andorra la Bellara guaz. Ze, teorian Andorra la Bella fotogrametreak indagoen da. Fotogrametreak esan nahi du
eraikinei eta argazkiak atera zaizkiela eta orduan dian bezala agertuko zaizkigula. Going to 121.25 Ryanair. Ez, hau ez da Andorra la Bella. Hau lehenagotik dagoen beste bat. Segituan antzematen da, eraikin generiko haue daudela, hori da fotogrametrea. Eta bueno, helikopteroa. Airbus H150 bat da. Halako ambulantzia baten, bueno, aireko ambulantzia baten pinturarekin. Bale, autoak egan dikuste hor, ez da zer gertatzen. Ez da hori jolasaren detekzio faioa. Errepidea behan egon berrean goian detektatzen dut. Bug pila dauzka, jolasak. Demorakin nahi dira konpontzen, baina, bueno, zenbat eta gehiago zeiten duten, betetzen duten edukiz jolasa, orduan da bug gehiago agertzen dira. Baina lurrean agertzen dira. Igual nik mod bat daukat instalatuta baita, eta igual horrek izala izke konfliktoren bat sortzen. Bueno, Andorra la Bella hor dago, hor aurrean. Hori da. Kapitala. Oso ondo, justu Ander, zuzenekoan hasieran egon da. Gero igoko ez zuzeneko hau YouTubera, nire kanalera. Baina pasa dugu, gero Andorra ikusitakoan itzuli bergea Bilbora, Bizkaia zubia ikustera, baina bueno, Bilbotik pasatuko berriz ikusteko Bilboa. Ez dituguna ikusiko gero, ze izango dira. Izango den. Zumaiko Flixa eta Gaztelu Gatxe, oso ondo zaudenak, egin da. Gomendatzea izut, zuzeneko berriz ikustea ze oso ondo egin da. Eta Bilbore oso ondo da egin da. Fotogrametreakin bi hiri daude Euskal Herritik egin da, Iruña hasieratik jarri zutena, eta orain Bilbo atera dutena. Eta hau ez da, hau Andorra la Bella ez da izan. Edo bai. Bale, trampa txiki bat dut. Hausatzen dut eta... Ez que duda daukat. Igual Andorra la Bella ez dute fotografitiara jasartu. Bai, hause da. Ze pena. Ez dago dena fotogrametreakin. Orduan Andorra mejoratuko zutena izango zen terrenuaren. Bueno, eta aeroportua dela zeudu dut jarri. Baina, bueno, Andorra la Bella hause da. Donosti badago mod bat bezala. Mod hori irabiltzeko, bueno, erten ingo geha, ez dago eta inda, eta jongo geha Euskal Herrira. Mod hori erabiltzeko, 32 gigarram izan behar dituzu, gutxienez. Nik 32 dauzkat. Eta 30 gigatara iristentzea, RAM erabiltzera, Donosti mod horrekin. Bale, hortaz jongo geha Bilbora. Ez que hartu erdetan ibilgailu hartuta igual poliki egiten dira. Airetik abiatuko gara.
honekin jungo gara, Velocity honekin. Oso lento hiltzen da eta airean geldik giatzezea. Bilboko portuan hartengo gara. Arantzazu ikusi ez dago egin da. Ibilintan hau Aizkorri inguruan eta Arantzazu dago egin da. Gasteiz ez. Ba hori, Arantzazuna ikusten da eraiki moduko bat, baina ez dauka zer ikusirik Arantzazukin. Baina adibidez, Urbi oso ondo dagoen da. Era drone modukoa da. Bilboko portu oso ondo egin dute. Era Bizkaia zubia hor dago. Squawk 0007. Squawk 0007 Pitts, X-Ray Golf Sierra. Pitts X-Ray Golf Sierra radar contact 6 miles northwest of about 1,400 feet. Altimeter tree 0.12. Roger Pitts, X-Ray Golf Sierra. Hau, exageratu lentoa da, Ibilgailua orduan poliki jungo gea. Ona denbora daukagula. Beraz, Bilbo oso ondo ikusiko dugu. Guggenheim Pareafli. Justo bertan nago. Non, Arantzazun o Bilbon? Samamesen zaude? Eta nola izai ikusten zuzenekoa? Mugikorretik? Esan nahet. Mugikorreko internetetik? Poliki guaz, baina bagoaz. Samamesen. Kasualitate Samameseko ingenieritza noiz egizten? Ze Samamesen izateko? Bizkaia zubia. Aiba, gaina funtzionatu egiten dula. Aiba da, hostia. Be? Zoom egiten detenean erdian doa eta beste. Lehioan ikustezo. Vale. Ez genik ingenieritzan eskolan ikisin nuen da. Eta ikusten mazute eraikinak, más o menos bizitzarrelekoan itxura aukate. Gero ikusiko zu Guggenheim eta asko soto dago lain da. Bizkaia zubia. Ahí va. Kamara. Zoratzen da. Industriala inun eta gero masterra inun. Kontrol ingenieritza, automatizazio eta robotika. Bueno, Bizkaia zubia eta Portugalete hemen albo batera utziko ditugu. Ezkerrean hau ez dakit zein izango dan. Ez nijoa esatea aztakeriari. Las Arenas eta Getxo eta horrek dira.
hegazkin pasatu? Bai. Eta esango nuke abioi militarra zara, FM-8. Bueno, rian gora guazen. Bueno, eta lehioa tare inguru ontan dala. Ez, lehioa aurrera gaur da. Eta arutza guztet. Ez da hegazki militarra bizik eta jet pribatua. Samako gogorregia da, bai. Gogorra dia, bai. Kimikoa egiten, Baina ingenieritza kimikoa edo kimika egiten. Ze lehioan uste biak daudela. Hau uste alto sorno zadiala, eskuinan daudenak. Naiz eta ondo zaun. Gero ikusi zute Bilbon Guggenheim parea esageratua da. Ze ondo da honein da. Guggenheim bera eta alboko zubia. Pasada bada. Eta Samamez inguruara ikusi gozu. Hemen. Hau ez da oso detaile askorekin egin da. Hori rontegiko zubia izango da, horrean da ona. Nekatzen nahi zenez. Joystick aurrera bultzatzeaz. Hori agertu zait, baina interta ondo da. Bale. Interneta izan. Eta orain behira, gruak oso ondo kargatu dira. Hostia. Gauzago lako arraroa dauzkate, baina joder, mundu osoa da hola egin da, holazean. Bale, ingenieritza kimiko izaten bai. Iriste magea zehara. Helikoptero hartu behar nuen berriz, Ze dron hau izugarri lentoa da. Errekto juteko. Eta joysticka daukat hemen goian. Ez ez zute guztien. Bai, maparen zati bat, orografia eta zenbait gauza zuk zure ordenagailura deskargatzen dituzu. Jolasa 100 piko gigadia. Baina gero, teksturak eta gauzak, detaile guztiak, internetetik zoaz aldiunean deskargatzen. Arrontegiko zubia, ez da bizeko nioen duten. Kara hau iak egingo zuen, eta geratu da alako auskalo zer. Hortaz, bek hemen egongo da. Bai behira hemen dago bek. Ikustera jongo da. Eta albertan dago da. Era, antzematen dira 6 pabilloiak. Ikeara jongo bea. Bolokopteroak. Hau da beken, metroaren irteera.
Hau beste dorre hori. Eta hemen, bueno, merkatal zentroak, Ikea pora iongo da. Por cierto, Velocity hau elektrikoa da. Bueno, imaginatzen zute, drone bat izan da. A ber, bekin gainean gaude. Oin ezkerrera hartuko deu. Kruzez alboti pasatuko gea. Mira, kruzez amentxe, frentean. Eukiko duzea? Ze kruzezek helikopteroak aterrizatzeko zea dauka, zabaian. Helipuertoa. Ikea, handia gaudek. Bai, behira, helipuertoa hemen dago. Ez da aterrizatuko ze gazkin hau izugarri, bueno, gazkin hau, ze hau, kontrolatzeko da, oso arraroa da. Osea, hegazkin eta hoitzezea, helikoptero eta hoitzezea, honea sartzea beste gauza da, kontrolatzeko. Bale, hau izango da zubiaurreko zea. Ez, zubiaurre ez. Honola da irlau orain etxeak egitean dituztenak. Eta IMQ ospitalea dagona eta. Jode, nola zan hau izena. Guztiz agaztu zait. Autopista oso ondo dago, inda, Era, zamamez ja. Iberdrola dorreare bai, lau etxe altu horiek bai. Baitare residentzia, Termius gainekoa. Ingenieritza eskolak eta ETB. Ez, IMQz dago uartean, IMQ hemen dago ospitalea. Eta hemen uarte honetan uste etxeak nahi dituztela. Basurtoko ospitalea hemen. Hori. Ezkerrean San Ignacio eta Deusto. Ai, hori zorroz aurre da. Ander, ez detena behiratu lehioa. Zeleno etxe hono ondo egin da. Eta, bueno, aber igual orain jarri duta. Grua gorriare egin da. Zamabez barruti pixatak faioa egin dute. Aletikeko zaleak ez dia guztua ongo. Ze barruko gradak eizkin dituzte. Bera, ikusiko da orain. Google zelaia gaino gehiago Mateo. Ikusten hemen bandan kriston tartea dago. Zamabez ez da ala. Hau ETB-ko sarrera. Oñatiarra gozea, Itzeteakin, pixarfatiakin nahikoa. Ui. Beira, Termibus. Oain di bukatzen aizean, horratan, argazki atera danean. Baina ja egin da zon, Así que argazki hau, sateliteko irudi hauek, 2 urte baino gutxiagokoak dira. Ingeniera plaza, hemen barruan.
Eta eusaninazio. Jode, tio. Nola... Aztintzai, PNV-ren sortzaia, Sabino Arana, Sabino Arana etor bidea. Hor, bihot sakratua. Baina digoa. Oindik obratan daude zean? Termibusen? Plaza horretan? La hostia. Osa, nik masterrama ditu nun, aurreko urteko uztailean, eta oindik obratan zauden. Plaza puta hori egiten urte bete pasatu behar dute. Orduko kobratuko dute. Jesusen bihotza, ez dakit euskaraz nola, Jesusen bihotza o... Bihotz sakratua o nola dan? Hemen zubia, Deustoko zubia, eta... Bueno, Deustoko zubia... Baina, uste Deustoko zubia zen hau. Eta grua. Eta, bueno, Euskalduna. Bai, termibusa egunero hartzen, no, nik. Baina plaza oaindik ez, Ez da baten lotzarik. Ingo zuten lehoia antzea. Hemen, hauetako eraikin baten gainean da lehoia. Uste eta hause dala, lehoiana. Bueno, poligono gutxiko lehoi bada. Bueno, zubi aurre, eta Iberdrola dorrea. Ezkerrean Deustoko unibertsitatea. Bueno, Guggenheim ja ikusten dugu. Gero, Iberdrola dorrean puntan aterrizatuko dugu. Iberdrolak ez du, Zeite? Patrozinatzen zuzeneko, baina bueno. Ez dakitena palmera jarrituz, bidea zenba palmera jarrituzten, Bilbo? Flipatzen hain ez. Por zerto, pupi badago, baina armi armaz dago. Era zubia eta... Bueno, Guggenheim berare ondo dago. Baina zubia eta eraikin beste arraro hau... De la hostia dago egin da, Hau Paraninfoa, Deustoko liburutegia uste dala hau. Euskadi Tropical, bai. Ez que oso arraro ite zaitu. Baina... A ber, honi naiz, o palmerakin pixat oia juntzaio be, ze eraikina baino altua hau dia. Palmera. Jode, sekuoiak emate dute. Altueraz behintzat. Bateria erdira ja dago, zeana. Hegazkinana. Hauek izozaki dorrea. Alde zaharra horrean. Hostia, udaletxea hemen txegon, berda? Hemen, ezkerrean beha. Poligono gutxirekin egin dute, udaletxea.
Begoñaren alde zaharra. Begoñatik pasatu. Zuk esan barko izu Begoña non dagoen, ez da dituta. Begoñara jutentzea Guggenheim alboko zubitik gora. Zalaizte. Ez dela ez dakit. Hau parkea mitikoa da. Hemen uste kontzertuak eta izatik ustela. Festetan. Hori pilotalekuak. Abandoko estazioa. Hau BBVaren dorrea. Horratzean Corte Inglés dago. Hortxe ezkerretara, bale. Ezkerretara. Hau izalaizke Begoñako Eliza agian. Parkea da, bale. Baina Begoña badago Eliza eta, ez? Ze sonatzen dit Atletico jokalaria gara eguten diala zeitena. Lorak ematea da. Mira, tximinia da. Amenabar. Antze baten da ja logotipoa ezaututa. Euskaren brilloa herrian. Unamunokoak ematen dute, bale. Bale. Bai, falta zaigu Moyua plazata. Piskat. Pero Iberdrola dorrean gainean aterrizatuko dugu. Atzera dago basilika, bale. Bale, Moyuaz. Bala, mentxe. Hau izango ala imaginatzek. Bai, ez da. Hemen hauzea. Joder. Hau autonomia kalea. Mendi datorrena. Eta hau da, abando alboan zein da hoiz. Gaur nabil izenekin. Zamon ez hor. Ea da. Zea, Iberdrola dorrean gainean aterrizatzea. Badago, ez? Aterrizatzeko bai. Agian pixak komeriak izango ditut aterrizatzeko, ze... Honenaz egiten zaitu garriz. Hola behitu dezaket. Albo azka etorri. Frenatzen joan pixkanaka. Espero solido izatea eraikina. Bestela barrura sartuko,
atzerak hasi gara. Poliki... Tower on 118.5 Eurowings Niner 518. Ue. Desestabilizatzen nahi zegit. Eraikina ez da, ezin da aterrizatu berez. Orduan nuna aterrizatuko dugu. Toki bat. Bakit. Guggenheim hor alboan badago toki pixkat, hortxe aterrizatuko dugu. Pupiren alboan badago tokia? Ez gutxi. Hementxe honen arma berez da honan tokia. Hegazkin bat pasada, gainetik, ze itzala ikusi dut eta. Hor dabil. Honekin ez dugu amaituko zuzenekoa. Gero beste hauzetin bat. Hegazkin akrobatiko hartuko dut eta Bilboko zubiak azpiti pasatu behar. Zer azki estrellatu ingo beha, baina bueno. Poliki... Vale, listo. Aterrizauta. Deustu atzean. Hemen Guggenheim. Eta argazkitxo bat aterakot. Nire kamara zentzen dut. Listo, argazki aterata. Oin ingotena da. Bueno, segundu baten, pixat ikustea jongo beha haueto zubila eta. Guggenheim oso ondo indute ze garrantzia handiko eraikin badalako, internazionalki begirazeko. Badago ez? Guggenheim Bilbao, museo. Euskeraz, Bilbao hori... publizitatea, Baina museoa. Ondo da hori, euskeraz agertzea, Flight Simulatorren hau zerbait. Testua ez dute jarri. Papi. Hemen inguran Ferrari, bueno, leheno baitza Ferrari irentzea zeon. Denda bat zeon. Uste hemen iskinean eusala. Eta, bueno, hemen palmera flipante horiek. Museo barroaz da ongo, ez da? Hori ja gehiagik izkatzea dela irutzen zen. Barrutik utza da. Baina zaila zu ezan ez da hola ondo, Eta zubi haure oso ondo indute, beira. Ze hau, eraikin hau ez dakit Guggenheim parte kontsideratzen dan. Edo ez. Ez que nola materiala antzeko ematen duen, titanioa. Ez hau nuke baitz orduan. Jode, eskaera hauetan nahi dituzte. Bera, hemen jartzen naiz?
Eta ez izu esan, ez dula ematen Bilbona nahola. Hora, webkamak entzen dut. Eta Bilbotik gaina izela mobilik horrakin grabatzen. Horrela ite bat, etxena. Ai. No, segundo bat. Oinezkun balitzak bezala. Bai, oso ondo dago. Kotxerik ez da pasatzen, baina bueno. Eta unisa... zea zatezu. Leioa, bai. Hori hori ningo dugu. Hegazkin hartutakoan. Leioa gainetik pasatuko da. Eta ondo inda baldin badago geldituko naiz. Hegazkina airean daola pausatu zaket eta jur. Hortaz oin. Hegazkina hartzen dut propellers. Akrobatikotako da bat hau. Baina bestea bat hau. Hori da ez? Bai, hoxe. Bi hauek akrobatikoa dira, baina hau ere bai. Bueno, itxoina bi haura. 150, bale. Bi haura berdina. Ze, gero, zenbat eta bi haura gehiago, ostiago hartzeko probabilidade gehiago. Ez, deusto. Bueno, pasatuko, ja, Zioin Bilbon zein berdet. Zubien azpetik pasatzean proba hori. Bueno, Ronteiko zubitik izin azpiti pasatu, zer zubia bugeatuta daolako. Baino... Zaiatuko naiz besteak egiten. Aunque, kurba batzu dauzkazeak, riak, batipatzea udaletxe pare hortan da. Ez da egide gazkinak gai izango naizen hartzeko. Oso asko moteldu berkoet ritmoa. Portzeto hauek eman jarriko dut. Bow Tower, Basque Tree 11 at runway 12 ready for departure, departing straight out. Guazen. Oi. Ez da zer hartatu. Aparkamentuko frenoa izaten du jarrita, eta hori ahaztu zait. Torun hegazkina gau indu, horrela dago. Eta elizeak lurra joduta, eta apurtu indu. Oan bai frenoa zenduta. Hegazkin hauek aurrean bi gurpil dauzkatenak eta atzean bat oso zaila dio lurrean kontrolatzeko. Bueno, hau loiu da, antzematen da. Hau mod bat da, ez da gorrela egin da. Guazen ikustera ea Leioako unibertsitate egin da daun. Hambatik emango pista. Leio hau dala, despegatu eta esku iragatzen dugu. Leheno bintzat ez zegoen egin da Leioa. Orain bai.
Bueno, ematen du baetz, Bai, ikusten dut, zea. UPV-ren logotipoa. Nabira, Ander, zure fakultadea justu. Arroingo trampa. Hegazkina airean geldik, lagatu bezker. Hortaz, abiaura zenuten da. Saia batera. Ara, zirakoa uste medikuntza dala, Jo, abioi ez dena nire irudia horrelako gauzetara lotuta jatzea. Zuk zango, azuk kimikakoa zein da. Dakitena da, hau komedorea dala, gizkizpana. Edo kafetegia horrelako zerbait. Ahí ba. Zeraikin berezi, ez? Hau? Ez nakin horrelako ikze honik, Liburutegi parekoa. Bale, gizkizban hau liburutegi hau izara izke? Logotipoa daukana? Arzuko esan, hemen nago eta ezkerrera eskubira, enbetan. Bale, lurte paera ezkerreko eraikina da, eskubikoa da, kimikakoa. Hau da, bera. Hortaz hemen ikasten zu. Parekoa, orduan hau, imaginatzet. Frentekoa, liburutanean frente. Fizikatare hemen dago, ez? Ze... Fizika eta elektronika eta... Bale. Bueno, hor kamioia da ikusten dira zeati pasatzen. Beira. Hemen zea. Euskal Herriko Unibertsitatea. Bale, zientzia eta teknologia fakultatea, bai. Bale, guazen. Txoen botoia guztet? Bale, lotuta naukala. Joystickera. Gure erretua egitera. Lehenengo zubia esango nuke dela justu zea. Esango, Era hau artea zentro komertziala izango. Bizkaia zubia izango, la puenteko lantea, pasatu behar duten. Basque Tree 11 Bilbao approach. Squawk 6153. Squawk 6153, Basque Tree 11. Basque Tree 11 Getxo radar gainetik. contact 6 miles northwest of Bilbao 600 feet. Altimeter tree 0 decimal 1. Getxoko arkaitzak egin dituzte. Roger, Basque Tree 11. Bilboko portu aldera. Hala, ja zubiak ikusten dut. Horregoten dia bazean, Budapesten eta Red Bull Challenge hegazkinak ibiltzen diala atemouko batzutatik pasatzen. Horrelako zerbait emergo lukete. Bueno, Bilbon ezin da herria oso istua da. Baina, bueno, Bilboko portu inguru honetan egin ahalko lukete.
Eta aeroportua gaina bertan izan da, bastante toki ona da. Arrari dute zait, Bilbok ez proposatu izan horrelako zerbait montatzea. Hale ba. Lehenengo zubia pasatu da. Hala, hemen eskuinan Alto Zornozak gehatzen dira. Gruak, hemen. Bai, salto txapelketa intzuten zean, Guggenheim alboko zean, zubi hortan. Baina nik izatetena hegazkinak zea pasatzea. Ate batzutatimu, halako piloi batzuk egoten dira, eta horietatik pasatzea. Bale, urrungo zubia teorian rontegikoa da, ezin deguna pasa, azpitik, ze muroa bezala dagoelako jolasean. Hori zuzentzen duten. Nahi nun buruz bera pasatzea, baina... Pasatuta. Urrungo zubia izan beharko luke Deustoko zubia, edo bueno, justu zean alboan dagoela, IMQ da alboan dagona, ez dakit nahiko altura izango duen, hemen pasatzeko gu. Bueno, zubia hau daude, baina hemen ez imposiblea da gazkin bat pasatzea. Bai, baina hegazkinean esan de Bilboko portuan, herrian ezin dezu sartu. Suizidioa da, istu egia da. Bale, hemen urak, gravitatearen... bale, urrutitik zeolako. Ezin dugu pasau zubia, azpitik utxuneaz dagolako. Hau pasa ezakegu, ez dare. Hau ere ez. Hau zea da, Kalatrabana. Bueno, hau pasatu ezakegu. Zubia haure bai. Ez Kalatrabana hau da. Udaletxe frentean. Bueno, ja zubi hauek gaztu. Hau ere ezin da pasa. Pena errepikapen sistema ez daukala jolasak bat ere ona. Ez dela guapoa izango zen, kanpotik kamara jarreta ikusteko. Batipa zubietan oinez egongo azinak bezala jarri eta hegazkin azpiti pasatzen ikusteko. Horrentzat denbora iziten baten jesteko. Perdidan sartu nahiz hor, segundu batean. Eta oin, Deustora jongo geha, leheno ez dut ikusi. Berrez pasatuko dugu, zubia. Ai. De puto milagro etxorri ez diote man. Ui. Bera, perdian hori sartu da. Hegazkina bala juntzet eta sustentazioa galduet. Bala, despegatuko ega tamen bai. Tontak ere egin gabe jongo ega. Baina, bueno, horrektu egin dut, alde batera bintzat pasatu dut. Arrozo zaila, toki hortan nabiltzen, lokura absolutu da.
hain kurba istua gartzen hegazkinakin. Bow tower fast tree 11 ready for straight out departure at runway 12. Vale, airera. Jetik badago. Jetak, bai. Bat mintzat badago. CJ laua, Cessna CJ laua. Ibili izan izena. Eta... Bueno, jetak zezatezu, jet pribatuak aberatzak ibiltzen dianak, o jet militarra. Hegazki militarra. Bia daude, Gero erakutziko izkitu. Modelua. Militarra, bale. Bai, badaude. Daude FM sortzia. Gehiago dauzkat Eurofighter Tifuna. Gehiago. F-hogeita bia izala izketa ikare? Enaiz goratzen, gero ikusiko dut, menutik izan eskitzu, buruz zain naiz eta... Bale, Deustoko Unibertsitatea. Hau eraikin bat da, hori pentsatze polideportiboa izango dutela. Eta hau ere Deusto dala esango nuke. Bueno, ikustezu ez dago geizki, baino ez dia beste Guggenheim bat bezalako detaileekin. Azken finean Guggenheim bezalako detaileekin jartzen baituzu hiri guztia, bueno, nik ez da nola ze ordenagailu ejekutatu behar duen hori. Honolaxe, eta hemen Deusto. Eta leheno pasatu beha, baina ez dugu poliki izain. Unibertsitate ingoretik. Samameseko esplana da. Ingenieritza eskola. Bon Siemens Plaza. Hemen kafetegia. Metroko sarrera. Hemen beste eraikinea. Zubia. Hau eraikin berria. ITB. Hau Basurtoko ospitala. Ez naiz jetxe. Lurraspira, ez dituzten. Betzean nahi autobusi baltza. Eta, bueno, hauek etxe horiek. Berria. Eta orain hemen itera ikuste, Euskal Herriko etxerik altuena. Lau hauek baino altuagoa izango da. Iberdrola dorrea baino altuagoa ez dakit izango da, baina Euskal Herriko etxe bizitzarik altuena izango da. Ja, bueno, ez dakit hasiko zian estruktura egiten, ustaian noindik zuloa egiten aizian. Estadioa oso gaizki jarri dute, baina hau ze cojones da. Zigaina estadio espektakularra da zeaiteko. Baina Athletic Club agertzen dala eta zer raro estadio bain gaizki egin izana. Noizko, ez dakit, etxe hori noizko ingo duten. Azaber, baina, bueno, ja eraikitzen hasita daude. Beraz. Bueno, menura aterako gea. Eta ere utziko izkitzut. Eta nahazua, hegazkin bat probatuko dugu. Militar bat.
kategoria Jets. Ba, bera euskat. FM-8, Eurofighter Typhoona, F-35, bueno, A, B eta C-a, eta ero hau jet pribatua. Hortaz aukeratzeko emate izut. Ondona dago duenak eginda, da FM-8 dago ondona eginda, gero Eurofighterra eta ero F-35. F-35an ez dakit inoiz ibilire nahi zen. Eurofighterrean bai, eta FM-8an soinuaren barrera utzi dezakezu eta zea dago. Boom sonikoa entzuten da. Azkarrena, Eurofighterra da azkarrena, 902 notzeko abiaura, bakarrik boom sonikoa ez dauka honek, hortaz FM-8 hartuko dugu. Pistola honekin eta kolokatuko gea Bilbon. Vale, pasatuko dugu soinuan barrera. Bilbo gainean pasatuko dugu. Eta jendea onlineen badin mabil eta ni soinuan barrera hautzten maet, entzun beharko luke Bilbo inguruan dabilen jendeak danbarra. Inberko deulenego despegatu, altuera hartu, eta soinuan barrera haustea, o altura baten itezu, edo behaltera nahazu eitea, gesten egin berdezu. Ze altuera basuan rekto juten ezin dezu hautzi. Airea denso egia da. Txone, kamara ondo jarri. Bueno, ikuste zute. Ostia, kombustioan botoia jarritan naukan, oz? Ondu deit. Bueno, asmatu beharko dugu, despegatu ingo deble lehengo. Bai, beste jendea ikusten da, Leno, ikusten jardun gehanean zeakin drone moduko horrekin, hegazkinak ikusten zian. Zeanak, beste jendeara. Zentratzen dut, zetatzera. Ez que behitu horret, postkombustioa zen da. Nola zen postkombustioa. Ez gogoratzen ze botoirik jarri nio. Bueno, berdintzaia. Pasatuko dugu Bilbora. Orain gesteakoan. Hor dago Bilbo. Horrengo basauri. Match zenbakia pantaina zertzen da, 0:19. Ez que postkombustioan jarri behar da, match. Denez, akoratzen, nola kono zen. Honekin argia da. Hala, behiratu berdet. Ez amenaz, control options. Hauez. Afterburner.
Joder. Apelatite. Hementxe. Onartu dit, vale. Vale. Orain, postkombustia pizten duzu, eta... Ez. Hor ikusi dian joysticka, mira. Hemen joystick bat, pero bueno, eskerrean daukat, zea, palanka de gas, ez esaten da. 118.75, fast 311. Eta baina azkarrei tiratzen da, Madrid Center, fast 311, 8,800 feet. G-gehiagiki, zeiten da. Konortea galtzen azten da pilotua. Match 0,9, altuago joan beharko da, hain behean ezin da. Ezin dute, altuago joan beharko da. Hala, guazen gora. Baina alko dugu. Vale, match. Zazpi, laute zortzi, 0.9, fijatu hemen. Lauta maus, lauta maixei, lauta mazazpi. Jare, match. Orduan. Ikusten, kamera horren jartzetean ez dezu entzuten, zen motorran zarata soinua atzerago gehatzen da, eta gazkinakin azkarra joa. Eta honen fijatu, kamera mugitzetenean atzera, justu soinuaren barrera pasatzen dut, eta... Bum! Behar izango dut. Txene. Bum! Alare, ingo deuna da. Txene. Pausan jarriko dut. Kamera librea. Tope jarri. Hanboto gainera jungo gea. Orain mandoak inabile, kameran egiteko mandoa ibiltzet. Kargatzen destura gorain. Bale, gazkinean goian dago. Hortaz oin pausak entzen dut. Eta mendi pixatera, bum, entzungo dugu. Entzun beharko genuke. Pausa kendu ez, ez? A ver... Sea raro. Vale, es que ni pausando. Vale, horri guztien dugu egazkina, eta mendi pixatera. Estanda sonikoa.
ver. Bowling 1430, contact Bilbao approach on 127.45. Ez da entzuten? Good day. Aurreko batein ez nun ba, hauxa? Baina mentxe egin nun. Ja. Igual altu egin naholako, ja disipatu egiten da. Boiling 1430. 35.000 oinetan, no? Beira. Hau ezautu berdezu behan, ez, Ander? Hau urbiko zea da. Lautada hori. Aizkorri hemen inguruan egoa. Eta... Oñati hau izar bezke, ozaki. Bai, horra aizkorri. Bass Tree 11, contact San Sebastian approach on 119.85. Good day. 119.85, Bass Tree 11. Zein dut. Egazkina gehiagi estresatu eta abiaura hortan ezin dezoen beste giratu. Eta kalteak erain ditut eta se acabó. Kalteak kendu lezketzu, desaktiatu lezketzu, baina bueno. Bueno, direktu hemen uzten dez, ez azpietan Formula 1 azten da, eta ikusten nahet eta... Ai... Eta bueno, eskerrik asko hemen egon zeatena, zuzenekoan. Bai Ander, eta baitare... Esango bet, jode. Estainu, biok egon zeat eta komentatzen. Eta bueno, urrengo baten... Beste galdin bat ingoet, ja hartuko tena da, ja galdi komertziala ingoet, ibiltzen naiz normalean, non dago, honekin, bueno, edozein libreriakin, baina, a ber... Airbus A320 ibiltzen naiz, bastante ondo da hona egin da, barrutik, eta ja honekin, gauza gehiago, ez da soilik egan egitea, baizik eta botoi guzti hauek eta manejatzen jakin bezu, eta horri biltzen geha pixkanaka. Eta egaldiak ditut, ez dakit, Bilbotik atera eta Londresera, edo gero Londresetik Erromara, edo, bai, Europan ibiltzen naiz zehar, Europan zehar batipat. Eta ero txoako eta marrean, konkorra ateratzen da, 30 bertan ez dute egingo, baina Leisterren godeu berriz egaldia konkorrakin, pixatik isten detenean nola di joan konkorra, berriz Ozeano Atlantikoa kruzatuko deu. Igual oraingoan aurrekoan 7 egin nunez Londres, New York nunez orain alderantziz egiten deu, baizik eta handik New York, Londres, Heathrow, eta, bueno, besterik gabe, hemen uste zaituztet, eskerrik asko pasatzeatik, kamera kenduet, eskerrik asko pasatzeatik, eta hurren arte, aio.